Hemen lehendabiziko gauza eskatzen duguna da errespetua, zeren bueno, ikusi dugu joan den hilabetean Kastilla eta Leonen izandako hauteskundeetan antzi bili ziren politiko guztiak etxaldez etxalde, jakin gabe zertzen han egiten zena, eta gerore telebistetan ikusi dugu sofan ibiltzen diren zera kazetariak, ba hortxe bolo-bolo solasian gure sektorearen inguruan, ez? Presioak orain dela 30 urte ere horretan ari ginen, baino aurten badugu zerbait positiboa, eta hori da elikadura katearen legea, eta guk horreri eutsi nahi diogu, eta hori izanen da gure urrengo hilabetetan ba gure batalla, ez, erran dezagun. Eta gero ezin dugu ahaztu Ukrainan dagoen gatazka, han dauden nekazariak, eta hori da aprobetxatu nahi dugu ba, elikadura subirautza aldarrikatzeko eta bertatik horrekin hasteko.